Kaixo, arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak beste behin bertsolariak taldeak antolaturiko saio honetara. Lehenbizi eskerrik asko saio hau egitea posible egin duzuen guztioi. Eta besterik gabe hasiera emango diogu saioari. Lehenbizi bertsolariak aurkeztuko dizkizuet. Nire ezkerretik hasita Ane Zuazubiskar. Ane Labaka. Sustraiko Lina. Eta Aitor Sarriegi. Eta saioarekin hasteko agur bana eskatuko diegu, beraz altxatu mesez, eta zuena daitza. Aste honetan hainbeste arau eta paper puskak aski, lege dekretu irakurtzeko izan dut nahikoa asti. Arauak arau, legeak lege, hitza hitza da zehazki. Eta guk hitza soilik dakargu arratsalde on legazpi. Zenbaki kontuetan, naizen eskaxa, kalkuluak atera, ditut nere kaxa. Gogoa gehi beharra, bider gaurko plaza, igo nahiko genuke, tamilatik pasa, zuen gozamenaren intzidentzitasa. Naiz esaerak dion intxaurrak amalau, ez aldira izango gerturatu talau. Atxalde hon legazpi azetokia uau, ea asmatzen dugun saioa joan arau, ederrago egiten atxalde ederra. Kaixo eta plazak gaur aze itxuradun, eta ze arratsalde ederra daukagun. Ez festak omen baina ara zenbat lagun, zitieken az pentsatzen zertarako jardun. Izango denarekin gozatu dezagun, izango denarekin gozatu dezagun. Hasteko laurei altxatzeko eskatuko izuet. Hemen atzen musika eskola aukezue. Zuek bertako ikaslek zeate, eta bakoitza gela banatan zaudete zeuen instrumentuarekin lanean. Baina alboko gelakoek, alboko gelakoen zarata dalata, ezin dezue fundamentuzko entxegu batekin. Nere bibolinarekin orduak pasatu ala, alperrikari naizela, ohartu naiz bere ala.
Ondoan sustrai daukadalako, ondoan dut bere sala. Ta okerrena da dultzainarekin ensaiatzen ari dala. Nik dultzaina dantzatzen dut, dantzatzen dut nola ala, sarriegik bibolina berriz txakurrak bezala. Zuazu bizkarrek txeloa eta labakak berriz timbala. Ta iruditzen zait guzti guztiak arpa jotzen dabiltza ala. Ni timbalarekin nabil, hemen giroa alaitzen, buruko mina jarrita, ea ez dedan amaitzen. Erdi erdian jarrita nago, nola nizen trala naizen. Nik erritmoa markatzen diet, ta inorken hau jarraitzen. Txeloa elegantea da aitzakiarik gabe, ni eta kriston trastea hiru orduz parez pare. Ezer jotzerik, ondo jotzerik, ez dut lortzen nik alare. Nola asmatu beste guztiak desafinauta badaude. Ane erritmoa jartzen, beste hoi jarri digute, eta txeloarentzako ere pare bat apunte. Nota solteak entzunagatik ez dugu ulertzen guke, partituran zer ipintzen dion pozik ikusiko nuke. Gela okupatu dugun agiria firmatuta, gurean tematzen gara hori behintzat ezin uhuka. Pandemia hau absurdoa da, ta gaude konfirmatuta. Instrumentuak libre dabiltza, tartistak konfinatuta. Taburua lertuko dit, artista hauen zparatak. Ondoko gela hortatik iristen den zalapartak. Beste irurentzat aukera on bat badauka berez labakak. Ume garaian gisa txirula, xilofono ta maraka.
Gure artista grinentzat, oltza ainda zapala, ta iruditzen zait zerbait, asmatu behar dudala. Egin dezagun lauko talde bat, ta gaizki jotzean ala. Esango dugu, egiten dugu, musika es, musika experimentala. Urbildu Aitor eta Anela Baka, mesez. Ontxe zue bakoitza zuen errenta aitorpena egiten aizate, azkeneko gelaskara iritsi zate, eta bertan galdera badao non esaten duen, zein egingo diozue, euneko 0,7ko ekarpena. Elizari, elkarte sozialei, biei, bati ere ez. Zalantza asko euskezue. Galdera irakurtzen dezuen bakoitzen, iritzi zaldatzen dezue. Aurtengo errenta aitorpena ere, heldu da eta akabo, ustez bukatu nuela baina, badago zerbait berago. Elizak ba nahiko lapurtu izan du, orain baino lehenago. Zeinienago seguro baina, zeiniez seguro nago. Nik ere hori pentsatzen ez dut pasatuko mila ordu. Elizak nahiko diru badauka, gehiago emango aldiogu. Nere dirua oparitzeko, egon leizke mila modu. Hortan edo zein sakatuta ere, Elizan bukatuko du. Azken kuadro hau hartu beharko, guk biok ere aintzako. Beste aukera bezala degu, elkarte sozialentzako. Ez taba izango, ez du zehazten, eta diot neretzako. Lena Baskalek zeukan moduko txiringito batentzako. Bestela ere ez dut izango Abaskalena aitzaki. Gure kontura bizitzen dena badanaikoa izaki. Eta nik dedan diru apurra, egin ezkero bizati, askoz nahiago detematea, herriko elkarte bati. Beraz honetan ados gaude eta aitorpen hau hortan bedi. Zehaztasuna falta da eta fidakaitz da sarriegi.
gure inguruan bestela ere, baitago behar gehiegi, nahi dudanari emango diot, baina aurpegi, zaurpegi. Nik ere ala egingo nuke eta ados nago zurekin. Ez dakit nola bihur liteken hau elizaren marketin. Retentzioan lehenago ere ez dut guztia etekin. Mila elkarte lagun litezke kentzen didaten arekin. Zutu orain beste bideak, mesedez, sustraitan, eh? Ane kazetaria da, Euskadi Irratian dabil, eta berrian ere ibilitakoa da. Eta sustrai berriz kazetari jubilatua da. Zuek biok elkartzen zareten bakoitzean, Ane, zuri sustraik beti gauza bere esaten dizu. Orain zuen lana oso erreza da. Gure garaian aldiz, uf, ene, zuenak ez du meritorik. Nere asmoa ez da zorrak kitatzea, tare gutxiago gaur zu pikatzea, baina bai soa ireki ta zirikatzea, kazetaritzak behar du kritikatzea, ta ez Urkulluk esana errepikatzea. Ta ez Urkulluk esana errepikatzea. Zintzo entzuten baitut arguri esana, baina gero kentzean egin baten zama. Saiatzen naiz ni eusten lantxo honi xarma, ez dakit egia den zuk esan, zuk lehen esan dana, edo asko edertzen duzun iragana, edo asko edertzen duzun iragana. Izenez ez diozue deitu oi ezerri, baina zakurra zakur ta txerria txerri, informazioa nola bihurtu deserri, naizta urrutikoak segidan igerri, ez duzu ematen etxepeko berri, ez duzu ematen etxepeko berri. Tira egiten dizu zuri kontatuak, ni saiatzen naiz fintzen zintzoki datuak, eta
beste batzuek errepikatuak ez du gezurrik biltzen nire kontratuak ta erraz kritikatzen du erretiratuak ta erraz kritikatzen du erretiratua. Horrela garatzen da kazetari sena, uztartuz biharkoa tatzo izan zena. Mundua ez delako oker zein zuzena, neri etzait inporta datu sorta dena, baizik eta datuek esan nahi dutena, baizik eta datuek esan nahi dutena. Ustez langintza simple, kazetari ona, baina zuk badaukazu, baina zuk badaukazu, bide bat sakona, ta hortaz galdetzera, etorri naiz ona, galdera on bat daukat eta ez da broma. Nola izan zinen zu kazetari ona? Nola izan zinen zu kazetari ona? Urteekin ikasi nuen seguruen, munduko bazter zulo barrunpe minduen, senari jarraitzeak larritzen ninduen, ta ikusi nahiean horiek gertuen, nere betaurrekoak eraiki nituen, nere betaurrekoak eraiki nituen. Egia da behar da baldintza aukera, ta soldata naiz ezten egoten topera, hurbildu naiz daukazun asmo potentera, gehiagotan natorni onena hauxe da, Twitter itxitakoan zuri entzutera, Twitter itxitakoan zuri entzutera. Jarraitzeko Ane Labaka bakarka jarriko deu. Anek Algara mutilatuak liburua argitaratu berri du. Ane, zer dira Algara mutilatuak? Hiru bertxotan nola laburtu liburu baten barrenak,
Entzun ditudan hitzak edota, egin ditudan eskemak. Guk badakigu maiz mutilatu, oi gaituela sistemak. Eta algara horiek dira, banere iritziz denak. Lehen maskararik etzegonean, erentzuten etzirenak. Eta ez dakit hau esateko dedan nahikoa eskumen. Mutilatuak izan zaizkigu, mila gogota zentzumen. Nere zauriak hor islatzeko, beharra sentitzen nuen. Ume garaiko bizipen batzuk, sentitu nahirik gertuen. Zeri barregin, nori barregin, goizegik hasi genuen. Maiz umoreak baditu hainbat, talaia edo aldare. Goitik behera egin daiteke, betik gora parez pare. Nahiko nukena deskribatzeko, gogoa daukat alare. Emakume bat ikusi nahi det, ozen bai ta ez xuabe. Barreal garaka hankak zabalik, taoa estali gabe.